Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nekazariak kexatzen dira basoak zikinak daudela. Eta hiritarrok kexatzen gara suteak daudela. Nola daude Nafarroako basoak? Zikinak daude? Europako baso ederrenetakoak ditugu? Gaurko saioan basoak eta suteez solastuko gara. Artikutza, baso trinkoei darien ikatz urrina. Artikutza Nafarroan dago, Goizuetako lurretan hain zuzen. Lur gainean baso zabal ederrak dira nagusi, pagadiak eta aritzak gehien bat. Lurpean berriz, iraganeko mehatzaritza garrantzitsua dago ezkutaturik. 1919 geroztik, hemengo bazterren jabea Donostiako udala da. Artikutza erosi baitzuen, hiria kalitate honeko urez hornitzeko. Bueno, eta gaurkoan basoak eta suteen gai horretaz solasteko Mikel Reparezekin gaude. Egunon, Mikel? Egunon, Gorka. Bera, Nafarroko gobernuko baso teknikaria da. Basa jauna, erraten aldugu, ez? Bueno, gehiagi izango litzai hori, baina tira. Hoixen. Eta, bueno, erran bezala gaur Nafarroko basoak, suteaz, gaioteaz solasteko. Mikel, lehenik galdera igual pertsonalago bat. Behin entzunion Juan Goñiri, erraten, bere ustez, Nafarroan baditugula Europako baso ederrenetako batzuk. Ados zaude? Bai, ez da horrekin? Nik uste hori ez dakite gehiagi esatea dela. Bueno, ez dakit nazionalismo edo, baina oso txovinista edo esango genuke, ez? Bai, Nafarroan baitugu izugarrizko eta oso baso ederrak, beraz hemen nola sartuta gaude bagadi hontan, Belateko basoan, Baztango eskualdean, eta Nafarroa bai bada, estatu mailan nolabait ere bago basoen gehien duen komunitatea edo, bale? Baina, Europa mailan edo mundu mailan diren basorik ederrenetarikoak, hori uste dut gehiegi esatea da. Ereduak baditugu, bai esan alda, Irati adibidez, Iratiri buruz solasten geranean ez da bakarrik Zaraitzu edo Ezkoan aldean ditugun bi eremuak edo, baizik eta ere iparralde aldean dagoen basoa ere kontutan izan beharko genuke. Bai Irati esaten dela Europa mailan diren basorik handinetarikoa. 17.000 hektarea esku baten bada bilduta, eta hori bai aipatu dezakela. Badire oso eredu politak ere, Urbasa, Aralar, zakit Basaburu aldeko baso txikituagoak eta badire, eta bakoitza badu bere bereiztasuna. Baina, Europa mailarekin konparatuz, uste gehiagi dela. Gehiagizkoa. Edo zein kasutan, ze berezitasun izaten dituzte Nafarroko basoek? Adibidez, entzuna dut, behintzat nahiko ongi kontserbatuta daudela, ez? Bai, egia da oso aspalditik basoaren kudeaketa egin dela. Bai administrazioa hor aspalditik ibili dela eta lortu da basoaren erabilpen bat egitea, baino beste aldetik ere konservazioa ere lortu dugu, ez? Eta nik uste dut oso eredu aipagarria dela, nola? Baitere, beti esaten da oiana edo basoa badirela, edo egurra, badala berriztagarria edo, eta hori hala da. Egurra beharrezkoa da, gaur egun gure egunerokoan egurrezkoa hainbeste tresnak eta erabiltzen dugu, etxeak berotzeko, etxeak egiteko, eta bar.
Baina kudeaketa on bat egiten balin bada, basoak hau saritzen du eta erabilpen bat ematen diogu materia hortari. Eta Nafarroan egin dugu horren erabilpen egoki bat edo... Bai, dudarik gabe. Adibidez, leheno solasten nintzen, hemen kamaratik kanpo, Bertizen kasuan, adibidez, uste dut, okerrezpanago, Europako okil espezie guztiak daudela, edo 7 okil espezie, erran dut, bueno, kontserbazio maila on bat badela, ez? Bai, egia da, Bertiz aipatzen duzularik eta badu bere bereiztasuna. Badakizue Bertizko historia, bere garaian, Pedro de Ziga jaunak erosi zuen, izan duzen bere kapritxoa edo, eta geroztik ja propietate hori Nafar gobernuko eskutara jagatu zenean, beraz parke naturala izan da zen, ez? Orduan, badu babestasun aldetik ez orain bakarrik parke naturala dela, baizik ere Pedro Zigaren eskutan zegonean ere, gizonak erabili zuen olako reserva bat bezala, bale? Orduan bai, han dugun basoa, kasi izan izango genuke, ukitu gabi dagoela duela 100 urte edo 150 urtetik, edo oso erabilpen gutxiekin dela. Hori dela medio, hainbeste abereak eta bilatu dutean bere kabila bezala, esan dezagun, eta bai, esan duzuna hori egia da. Nafarro mailan 7 okil mota daude, eta, zazpiak ez dakit, ze bata bada Nafar hegoaldeko basoetan edo kokatuta dago, posible izango litzake hori horrez egotea, baina gainontzeko besteak handire. Zergatik, eta hori igual izan daiteke Bertiz eta hemen dugun basoan gauden edo diferentzia bat. Han egurrak denetari dugu, baso kasi basatia. Hemen gauden basoa edo arek ze diferentzia duen, kasu hontan hildako egur gutxi dagoela, naiz eta orain. Eroritako arbol baten ondoan izatea eta hola, baina normalean hemen herrietatik hurbil diren basoetan normalena da baserritarrak eta herritarrak eta erortzen den egurra aprobetxatzea, etxerako eramatea. Eta hori oso importantea da okilen eta biziarentzat. Okilak eta beste hainbeste abere, hildako egurra behar dute, zeren hemen barruan somorroak eta areagotzen dire eta abere hauek horiek jaten dituzte, ez? Kabila nola baitere da, edo haien etxea. Eta bai, egia da, hemen haizia dela eta bago hau hemen erori da, baina inguruan behiratzen badugu, ikusiko dugu oso egur gutxi dagoela eroia. Zergatik, horregatik, ez? Basoaren guztia pena dela eta egur kasi gehiena ateratzen da. Adar txikia gelditzen dire, baina somorroiek eta bizitzeko edo egur potoloa eta behar dute. Ze kurioso den, beti ekosistemak daude nolabait ere erabat ongi txirikordatutak eta ez dago elementu bat ere sobran. Hala da. Uste dut badela esaera gainera erraten duela ez dagoela gauza alperrikako agorik, ez denez, basoan botatako egurra baino ez dala. Denak betetzen du bere funtzioa eta bere egitekoa. Bertze galdera bat. Nik ez dakit, beti izaten dut zalantza, zeren, telebistan beti ikusten ditugu, ekologismoan, orokorrean irudi nahiko tristeak, eta ikusten ditugu basoak soiltzen eta basoak mozten, baina aldi berean, nik hainbertzetan entzuten diet nekazariei, hemen basoak zikintzen ari direla, oianak herriak hartzen ari dituela, eta bar. Orduan nik zalantza dut, Nafarroan basoak handitzen ari zaizkigu, txikitzen, zer horretan? Bai. Vamos a ver, guztiz arrazoia duzu, zeren normalean prentsan eta askotan agertzen da, eta eredu aipagarriena izan daiteke Amazonia ez edo, beraz, ez? Amazonia txikitzen dela. Hala da, badire eremu handiak, nun zeren eta gizakien eta beharra direla, basoa desagertzen ari dira. Baina guk orain ari garen toki hontan, alrebez da, basoa areagotzen ari da, hala da. Zergatik, tamalez, inguru giroaren edo erabilpena bera dolako. Azin da bera doa, herrietan gero eta azin da gitxi dago, herrietan
tamalez eren gero eta jende gutxiago bizi da, eta bueno, jende hori inguruaren edo erabilpen ez denez egiten, basoak gutxinaka zoruak edo irabazten ari du. Oso ikusgarria da, herrien inguruetan nola lehen larreak edo luberriak zirenak, erabiltzen ez badire, gutxinaka sastrakak, otiak edo sasiak sartzen direla, eta hurrengo pausoa ja arbolak ateratzea da, eta hori hala da. Bai esan aldugula, izan ditugula urte batzuk egurra ez dela gehiagi moztu, eta ikusi ditugu, azkeneko igual 30 urtetan edo, ikusi ditugu basoak gero eta handiagoa zirela, eta baina egia da badaramagula igual 10 urte edo zerbait gutxiago, zeren egurraren erabilpena gora egin du. Eta ikus dezakegu aspalditik baso bezala ziren eremuak eta de repente barboli gabe direla egurra moztu direlako. Baina bai egia da ere, eta Nafar gobernua alde hortan diru laguntzak eta sartzen ditu, eta berriro landatzen direla edo neurriak hartzen direla berriro baso izan daitezen. Baina, klaro, noski, arbol bat ez da letxuga bat. Ekosistema bizi bat. Alde batetik arbol bat haundia egiteko urteak eta urteak behar ditu, eta horretaz gain, ekosistemat berriro bere potentzial guztia hartzeko urte pilo eta beharko ditu. Hala da. Eta, Mikel, hain normalki ekologismoan izaten ditugu berri erabat tristeak, ez? Baina, basoek badute zerbait ederra, gaur egun gero eta gehiago erdigunean jartzen ari dela, eta da, guretzat, pertsonentzat onuragarriak direla, ez? Ez dakit, zuk pertsonalean edo sumatzen duzun, ikusten duzunean jendea edo zu bera basoan, ikusten duzu jendea, ez dakit, hobe, gustora egoten dela, ongi sentitzen dela? Dudari gabe. Orain ona sartu geranean, kotxe sartu geranean, errepidea utzi dugun puntuan, ikusalditu zer, ziren 10 kotxe, gaur asteazken baten, azkenean jendeak basoan eta mendian ibiltzea hori eskatzen du, hori hala da. Zergatik, eta just orain pandemia izan dela eta sufritu dugulako, hainbeste egun nola itxita egon, kalera ateratzea utzi ziguten momentuan, jende guztia basora atera da. Eta zergatik, azken baten, haize sanoa eta hartzea, jendearentzako nik uste dut oso onuragarria dela, eta dudari gabe. Jendea konten hortan. Mikel, hau, galdera pixketa raro igual, baino, pentsatzen dut azkenean, basoa ikusten eta maitatzen ere ikasi bar dena bezala, galdetu nahi nizun, zer ikusten duzuzuk guk, ikusten ez duguna, nolabait ere zuk, zure begi adituak zer ikusten du, hemen guk adibidez fijatzen ez duguna, ez? Konturatzen ez garen zer begiratzen du. Bai, ni egia da, oiangintzan esparru hontan abilela eta hola, eta baso hori buruz desente ezagutzen dute edo, baina badire puntu asko galtzen ditu dela, eta edo ez ditu gola ezagutzen adibidez animaliak direla eta hola, ez? Eta niretzako hori akats edo falta handia da. Mendira goazenean ezin gera hola kaletik ibiltzen geran bezala ibili, hola isiltasunan ibili behar gara, zergatik, ni uste dut, detaile txiki horietan eta kontutan izateko. Txori bat abesten dula, edo aseri bat hortik pasatzen dela, edo de repente hemen, lehen esan dugu bezala, nartzitxoak ateratzen dela, de repente bago txiki bat ateratzen dela, hemen gorosti bat daukagula, detaile txiki horiek ni uste direla kontutan izan behar dituguna, eta hortarako lasaitasunez, eta giro, beraz basoak ematen digun giro hortan murgildu behar gerala. Ezin gara egon mobila begira basoan. Eta... mesedez, basora joatea eta mobila eskutan eta, pues ez. Mendiek argazkiak ikusten igual. Mikel, basoen inguruan, azken galdera bat bota nahi nizun, zuten kontuan sartu baino lehen. Solastu da azken aldian, gero eta gehiago, ekosistemek ematen dizkigutela zerbitzu ekosistemikoak. Hau da, onura batzuk gizakiei normalki kontutan hartzen ez ditugunak.
adibidez, airea garbitzen dutela, CO2 metatzen dutela, ura ere bai garbitzen dutela, ez? Eta hor badire, inbertze gauza ematen dituztenak basoek gu konturatzen ez garela. Ze onura ekartzen dizkigute, estetikoaz aparte, nolabait ere, guri, gizakioi, Nafarroi, gure basoek. Ja, nik uste dut gehienak aipatu dituzula. Orain oso modan eta oso asko aipatzen dugu, CO2 dela eta ze gas edo hartzeko edo ze posibilitatea duen eta nola gordetzen duen berengan. Hemen azpian. Azpian, egurra eta hala da. Edozein hauetako egurra kiloka edo kiloka CO2 edo hartu alditu, ez? Hori da. 21. mendeko teknologia, erraten dugu. Betiko teknologia, baino hementxe da, baino orain hainbeste aipatzen dela. Eta hortarako nola esaten da, ekilibrio bat edo behar dela hortan, ez, gizakiok eta hor gabiltzako txen gora eta bera, eta beste hemen basoa ditugun edo tresna bat, eta hori da, ez, nola esaten da, ekilibrio, oreka hori lortzeko edo bada. Lehen aipatu dugu, zehazki biodibertsitatea edo gizakien dena lotuta dago. Ezin dugu ikusi alde batetik basoa, abereak edo ez dena lotuta dago eta hori beraz importantzia hortxe dago. Aipatu duzu ere uraren gauza orain idorteak direla eta basoak eta asko laguntzen du beti ura hori batzeko edo zer egiten du bagoak, hemen ditugun bagoak edo lainoak diren eta ur hori batzen ditu eta bere esanaren barnetik barrura sartzen ditu lurra laguntzen du harrapatzea. Ze gehiago, arbolik edo vegetaziorik ez balitz egongo, seguramente hemen jasotzen ditugun ur guztiak lurra aurretik eramango luke, ez? Laguntzen du lurra bera. Natura hola da, dena izugarrizko erlazioa duen partaide guztien artean. Bai. Beraz, Mikel, hor aipatu duzu ere urarena galdera bat. Aldaketa klimatikoak ere eragiten ari du basoen, ez dakit, formazioan, basoen egituran, adibidez, entzuna dut, orain ariztiek gero eta zailtasun gehiago dituztela, ura kontserbatzeko, idorte gehiago dagoenez, ez dute hainbertze ur, eta beraz, udaberrira edo udazkenera barkatu iristeko zailtasun gehiago dituztela. Ez dakit hori mito bat den? Eragina du. Aldaketa klimatikoa eragin bat izango du basoaren eta funtzionamentuan edo, hola da. Uraren baino, urarekin ze pasatzen gara, más o menos ikusten ari gera, orain egiten duen euria duela urte batzu bezala antzeakoa dela. Ze pasatzen da urtearen nola urrau nola dago banatuta urtearen zehar desberdina dela. Kantitate berdina, baina berdin diferente banatuta. Adibide berri badaukagu, hemen azaroan abenduan kriston euria bota zen, baina badaramagu orain kontraz, hilabete luze, kasi ururik ez duela egin. Orduan hori inportantea da, segun zehar botetarako oso importante da. Adibidez, bagoa beti behar du olako ambiente bat, ezea, bustia, itzela, eta derrepente arbol hauek desagertuko dire, ez dudarik gabe, ez hor segituko dute. Baina bai eragina izan alduela adibidez hazia botatzekoan. Ejemplo bat, bagoa hazia botatzen du desente, 4 urtetin behin edo. Ze pasatzen da, justo urte hortan lehorte handia balin badago, hazi hori ez du balioko. Orduan berriro hor arbolak eta aurrera ateratzeko kostatuko zaio. Beraz, hor ez dugu lortuko hazia 4 urtetan behin, baizik eta 8 urtetan behin adibidez. Ez? Olako eraginak izan daiteken. Epe motzean ez ditugulanak ikusiko, baina urteak pasa ala segurazki ez. Nola kudeatu aldaketa hau? Ez dakigu. Hau, lehen esan dugun bezala, arbol bat ez da letxuga bat, urteak eman behar ditu hori aurrera ateatzeko, eta egin behar da, prueba error,
ikusteko nola lortzen dugun hori. Esandakoa urteak aurretik ditugu eta gutxi gutxinakan uste dut zientzilariak eta ikertzen dijoaz eta olako irizpide batzuk edo emango dizkigutela. Solasten ari ginen, Mikel idorteaz orain eta erran dugu ere solastu nahi genuela pixket suteen kontuaz, ez? Bai. Zu hortan bereziki biltzen zara suten kontuan. Aldaketa klimatikoarekin eta suteak urtetik urtera gehiago areagotzen dira, gehiago izaten ditugu edo ez? Hori berdin mantentzen ari da. Estadistika dela eta zuten bai numeroak eta bai azalera, harrapatutako azalera, más o menos mantentzen da. Baina orain esan dugun bezala klimatiko aldaketa dela eta bai modelu ereduak edo ematen dituzte izan alditugun zuteak izan aldirela handiagoak eta bortitzagoak. Zergatik justo duela minutu bat esan dugun egoera hau dela eta elkartuko eta topatuko ditugu momentu batzu zeinen lehorte handiak izan daitezke, lehorte handi horien ondorioz arbolak ere edo idorragoak egongo dire, orduan zute bat sortzen balin bada asko ze bortitzagoa izango dela. Ereduak hori nola esaten da, eszenario hori planteatzen dizkigute, ez? Eredu bezala, azkeneko alditan adibidez Ameriketan eta Kalifornia aldean daramate urteak kriston idorteekin, eta han jasatzen ari diren zuteak dire ikaragarriak. Izatez, mundu mailan uste dut, urtetik urtera ari ditugu izaten zute errekorrak, ez? Ez pandemiarekin orain ez da haunditz aipatu, baina badakit 2020an edo 2021an izan zela zuten errekorra. Kontua da, igual pandemiaren aferak tapatu zuela guzti hori, ez? Hala da. Eta batez ere, zute horren problema edo bada, baldintza horiek epe luzea mantentzen direla, eta ordin zute horiek kontrolatzea oso zaila dela. Hilabeteak euririk egin gabe, haize bolada hundiekin, olako zute bat kontrolatzea oso zaila da, eta hala pasatzen dela, milaka hektarea erretzen direla. Hoi da aldaketa klimatikoak duen azkenean, ez? Ja uzten duela, ere gure esku egotetik eta bihurtzen da arazo bat kontrolatu ezin duguna. Edozein kasutan, zuten aferarekin, guk normalki, batez ere, ez dakit, hiritarrok edo jende urbanitak, botatzen diogu errua nekazariei, ez? Claro, nekazariek ematen dute sua mendiari, ez dakit zer, ze ikuspuntu duzu zuk horretan, Mikel? Nekazariek dute honen errua? Hombre, nekazariari errua botatzea oso gogorregia da. Bai esan aldugu, zute gehienen atzetik gizonaren esku dagoela. Baina, ere esango dugu, kasu askotan, istripuak edo akzidenteak edo izaten direla. Makina batekin lanean ari zela, tolako golpe bat edo olako txinparta bat atera, eta handiz zute bat sortatzen da, hori ala da. Ere esan barko genuke ere, zua betidanik tresna bat bezala erabili dela, larreak eta kudeatzeko eta mantentzeko, hori hala da. Guk Nafar gobernuko aldetik edo, badago tramitazio bat, norbaitek erre nahi izan badu, eskara egin aldu, normalen ez dire oztopo gehiagiri jartzen, beti ez da baietz esaten, noski, baina bada prozedura bat hori baimentzeko, eta gauzak ongi egiten balin badira, beraz ez zen inolako problemarik egon behar. Baina bai egia da, nolabait ere, sua egiterakoan, baldintzak nolakoa diren ikusi behar dire. Ezinezkoa da kriston haize boladak eta kriston lehorte zikatearekin zurik ematea. Zergatik, kasi seguro deskontrolatzen delako eta handik zute bat sortu datuko dela. Eta nekazariek erraten dute haunditzetan haien justifikaziorako. Karo, baina eske mendiak zikinak daude, ez? Eta hemen, ez, larra sortzen da, ez dakit zer. Badu zentzurik horrek, Mikel, mendiak zikinak daude? Nik eta gure lankideok olakoak esaten digutenean nahikoa serretzen gara. Hemen zikintasunarik ez dago.
hemen ez dago zaborrarik, ez dago. Hemen natura dago, belardia dago, eta beraz hori ez da zikina. Lehen berriro ere aipatu dugu, basoa edo eremuak ez baldin badera erabiltzen, vegetazioa edo landaredia aurrera doala. Pausoak zein ide, lehendabizi belarraterako dara, gero sastraka, gero otia eta gero arbolak. Hori ez da zikina izatea. Baina argi eta garbi dago, eremu horren eta erabilpenik ez baldin bada egoten, natura beraz pausuiek emango ditu dela eta hori pasatuko dela. Zikina, ez da zikina. Larrea areatzen ari direla, bai, hortan hala da. Baina normala da ere. Osea, basoan hazin da gutxiago balin bada. Normala da hori pasatzea. Eta gero gainera, larrea ere bai, pentsatzen dut, era berean, izango da, bueno, bere baitan ere ekosistema bat da, eta hor pentsatzen dut, xomorro eta ere handana bat, hor rizkutatuko direla, beraz, ez, zikina erraten dugunean ere hori matizatu behar dela. Noski baietz, beraz, ingurugiroaren eta babespen buruz edo ari geranean, solasten gara habitatiz buruz. Eta belardiak habitat bada, sastrakak eta otia eta hori beste habitat bada, eta denak badute bere balorea. Baina ez da polita. Baina zer da polita? Polita zer da? Hola, gustoi buruz, pues jo que sé, bai, hombre, dena nahi bali moduzu berde eta belarrata izatea, bueno, ez da gauza izango. Mentxe dugu, lorategiak, mentxe duzu, behitu, nora, ze bere pilpilan ditugula hemen narziso eta, ederrak dire. Begira, narziso hauen konpainia, Mikel, utziko zaitugu, azken galdera bat egin nahi nizun bakarrik. Hola, rollo, suteak primeros auxilios. Sute bat gertatzen denean, herritarrok zer egin behar dugu. Hartu balde bat eta sua itzaltzera joan, zein da protokoloa, hola, labur? Labur egin behar dena, lehendabizi 112 deitu. Ara deitzen dugunean, aipatu behar dugu alditugun zehaztasun gehienak eman, batez ere nunden, inguruetan zelako balorea badire, eta baloreari buruz ari geranean badirolako prioritateak, lehendabizi personak, gero etxeak eta azkeneko partean ja basoa. Eta aipatuan telefono hartuko duen personari, aipatu sua nundean, norantza doan, eta ze itxura du horrek. Eke mota ere bai izaten da, ez? Eke igual txuria, ez? Bai, baina hori utzi zaiogun ekspertoi, zuhiltzailei hori aipatu dute, ez. Batez ere, abiedura, sua ze abiedura duen, eta batez ere, norantza doan su horrek. Itzaltzeari buruz, sua oso arriskutsua da, normalean tresnik eta ez dugu hori olako haren kontra egiteko, eta gero, gehienetan pasatzen zaigu, guk daramagun arropak eta ez direla batera proposa, olako sintetiko prenda hauek edo, sua hartu zezkero oso arriskutsua da, ez? Beraz, protokolo bezala hartu eta 112 deitu, eta zehaztasun gehienak eman. Esan nahi dut, zu trebea balin baduzu, bere zure eskutan, ura balin baduzu, edo adibidez baratzetan ibiltzen den motxila horietako bat da, horiek ere oso baliagarria dire, olakoak egiteko, baina normalean da, olako kasutan, trena horiek eskutara ez izatea. Beraz, hortxe Mikelen hitzak, orokorrean sute bat ikusten badugu, utzi pakean eta utzi adituei lanean, hori da, gutxi gora bera egin behar dena. Mil esker dut, Mikel, hau izan da sarreratxo bat, bertzerik ez, basoak eta sutean gai horri, eta, hortzen, hemen ditugu Nafarroko basoak ikusi eta gozatzeko. Hala da, zuei eskerrik asko horretagatik, eta disfrutatu bastan eta belateko inguru hauetatik. Mil esker honit. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.